Ana Morales naiz eta oraingo saioan Inigo Astizekin hitz egingo dut. Kaixo? Kaixo. Tira, serio jar gaitezen eta hasteko esaidazu zure izena, abizenak, adina eta jaioterria. Bale, ni naiz Inigo Astiz eta jaio nintzen Iruñan, baina prest nago debatitzeko hori, 1985ean, hau da 36 urte ditut. Uste dut, ez? Bai, 36 urte ditut. Eta zein da zure lanbidea? Ni lanbidea kazetaria naiz, Berria egunkarian. Ondo. Orduan, gehien bat hitz egingo dugu zure lanbidea ez denaz. Ja, beste hortaz. Beste hortaz. Zelan dituko zenioke beste horri? Bai, beste deitzen diot, egia esan, nire Twitterreko kontuan, justo ere bultzatu gintuzten, esan behar behartu, baina bultzatu gintuzten egunkarikoek hasi berria zen Twitter eta Twitter kontu bat egitera, eta hor bakizu deskripzio bat eskatzen du, eta jarri nuen Inigo Astiz, Berriako kazetaria eta beste. Eta sasoiaren arabera, gehiago Berriako kazetari hori puztuagoa da, eta sasoiaren arabera beste puztuago izaten da. Eta beti nabil olako kaleidoskopio sentsazio batekin sartu irtenean batetik bestera. Beste hori literatura idazlea da, ez? Uste dut baietz. Vale. Saiatzen naiz. Niri gustatuko litzaidake beste horren lau adar ikutzea pixka bat, ezta? Lehendabizikoa poesia, ez? Hiru poesia libururen egilea zara, esango ditut izenak, norbaitek apuntak hartu nahi baditu, ze batek igual bideoa ikusten du azterketa daukalako Inigo Astizi buruz. Eta orduan, esango dut, lehenengo poesia liburua, baita hondakinak ere, izenekoa dela, 2012an argitaratua. Bigarrena Analfabetoa, 2019an, eta Lau Axeta saria, irabazi zuena. Eta gero, hirugarrena dela, Joemak eta Polasak, 2019an argitaratua, eta horrekin, Euskadi saria. Laugarrenarekin aber novela iristen, badoa crescendo nire karrera, bai. Lehenengo biak helduentzako poesia eta hirugarrena umeentzako poesia. Lehenengo liburuan berehala ikusten da poesia esperimentala dela, baina esperimentala behar bada ez normalean hitz hori erabiltzen den zentzuan, ez? Grazian egin zidan irakurri nuenean, esperimentu izena duten, edo izenburuan esperimentu izan duten hainbat poema agertzen direla. Nondik dator hori? Ez dakit, irakurri ez duenarentzako, horko sujeto poetikoak esperimentu bat egiten du. Esperimentuak, hau da... Ez dakit, ni hor dudun nengon nahiko... Beti, liburu bakoitzaren atzean edo izaten atzean saiatzen naiz eukitzen, baina ideia moduko bat edo gero ohartzen zara, ideia ez naiz oso adimentsua eta orduan ideia bakar baten bueltan ibiltzen ditut gainontzeko ideia guztiak, ideia matriz moduko bat. Eta sasoi hartan zen gorputza, eta neukan gorputzarekin zer da gorputza, zer harreman dugu gorputzarekin, zer gara, hau da gorputza gara, kriston hor atzean horako gogoeta batzuk, eta etengabe zen, performanceen mundua eta poesiarena edo hor erdibideko puntu bat edo egonote ziteken. Eta horregatik oso eskura nituen gaiekin, hau da, gorputzarekin, denborarekin eta eskura nituen espazioekin, halako esperimentuak egiten hasi nintzen. Hau da, gelditzen naiz hemen zer gertatzen da. Saiatuz, normaltasunaren disrupzio egoera horiek emaitza poetiko bat eman zezaketen, ez? Eta justo liburu abiatzen zuen ideia edo pesoak utzi zidan oso erraz. Nik ez dakit nola inorrezen hartu niritsi nintzen arte, edo ez dakit, bazegon pesoaren bertso lerro bat esaten zuena
lurra irentsi eta agoan sentitu ahalko banu, zoriontsuagoan nintzateke. Eta iruditu zitzaidan, berez, pesoaren edozein lerrok balio du nire obra guztiak, baina 7 aldiz gehiago, baina iruditu zitzaidan, esan nun, ez dakit, antihumanoa, ez? Hau da, hain eskura eduki zoriontsuago izateko modua eta ez egitea. Eta esan nun, pesoak esaten badu, lurra irentsiko balu zoriontsuagoa litzatekela, nik zer egin dezaket, lurra irentsi. Eta orduan, egin nuna izan zen, ariketa hori, ea emaitza poetiko bat ematen zuen, eta gero poema bat atera zen nolakoa, eta gero atera ziren gehiago esperimentu presentziala eskaileretan. Eskaileretan gelditzen banaiz, zer gertatzen da? Badu horrek emaitza poetiko bat, holako joku batzuk egon ziren, hori gorputza eta poesia eta performantzea, eta hortik atera ziren poema sorta batzuk. Geroztik ez ditut gehiago egin, ez zaizkit atera, ez zait bururatu, hemen ez dakit zer egingo banu, politena da, zenbat eta ekintza sinpleagoak orduan eta emaitza poetikoa handiagoa ematea, ez? Ez dakite, martera bideiatuko banu eta bertan, baina beste gauza bada, ez? Bai. Behar bada ez dituzu gehiago idatzi, baina hori idatzi dituzunekin bide bat ireki diguzu beste guzti hori. Zer ikuste du liburu hori eta poema horiek irakurri eta gero, berez bururatzen zaizkizula horrelako gauzak, ezta? Behar bada, umetatik galdu dugun gauza bat da, ez? Zer gertatuko litzateke buruz bera jartzen banaiz eta gauzak onela ikusiko banitu, ez? Umeek eten gabe egiten dute hori, ez? Hori da gu galtzen goazenak, konbentzionalismoen gaitik eta lan, baina liburu batean ikusten badauzu, zu badauka pedigri bat, zuk ere, eta egia da, hori, ez? Zuk esan duzun bezala oso tresna gutxirekin, ez? Eta geratzen banaiz holan geldik, ez dakit zenbat denbora eta ez? Bueno, ez dakit Saramagok ere, ez? Ensaio sobre la ceguera edo dituen serie bat, holako disrupzio txiki honek ze ondorio eman dezak. Hain dago eskura, oso erreza dela hor jolas horretara jotzea. Bai. Eta izan ere, aipatu duzu performantzea eta poesiaren arteko erdibide hori, nik zu lehenengo aldiz ikusi zintu danean, lurra jaten ari zinen. Bai, izan daiteke. Eta oso txokantea zen, ez bakarrik egotea irakurtzen lurra jateari buruz, bazik eta hori irakurtzen ari den pertsona momentu horretan lurra jaten aritzea, ez da? Bai, hori zen Mikel Ayerbe lagunarekin egin genuen espektakulo bat, justu ere, eta oinarria oso simple izan zen, berak esan zidan, eramango duzu hau eszenara, eta ni baina ez dakit, jan beharko litzateke lurra. Nik lurra jango nuke, zuk eszenara eramango bazenu. Eta zen, bukle hortan sartuta, jazta, eszenara daramagu, eta Mikelek jaten zuen lurra, eta nik, ondorioz, eta lagunaren sakrifizioaren eskerronez. Hori da, bera zaineten zuena, begira, niri geratu zait, zu zinela. Nola, testua zurea den. Bai, irakurtzen nun nik, eta bira. Geratu zait, eta gainera, badauka lerro bat oso indartsua dana, ez dakiz esaten zezerte zatzegina, ez? Agina kraskatzea, edo... Bai, estarrian bera, urdaiean... Bai, ez? Eta sentsazio bortitz hori. Oso polita da, hori, bakoitzak ze diferente irakurtzen, ze poema hori irakurri dut hainbat lekutan, eta batzutan jende hasten da barrez, beste batzutan estu, eta jende batek oso desatsegin, beste batzuek absurdotik, niri gustatzen zait hori, gero idazten duzu gauza bat, pentsatuz tono batean, eta gero jendea sartzen da, bazegoenik ere ezenekien ate batetik. Ja. Niri lerro bi geratu zaizkit, eta bata da hori ez dakiz nola dan, hitzez, baina hori esentzazioa hortzek harriekin talka egiten dutenean, oski hori, baina gero baita ere beste lerro bat, dinora gutxi gara ze ondo, horrela, zugaitz baten azlekua ere izan ninteke, ez? Barruan... Izan, zuaitz bat az dezaket nigan, eta izan naiteke inoren gerizpe metafora beharrik gabe. Hori da, eta orduan, bueno, ez dizut lotxintxa egingo, baina bai. Bigarren liburura pasatuz, analfabetoa du izan, lehen esan dudan bezala, eta nik esango nuke ideia aurrekoan behar bada ardatza, gorputza baldin bazan,
honetan behar bada, eta bueno, ez da oso zurra nahizelako, ez eta izenbura perak iradokitzen duenez, mundua mezu zifratuz betea dagoela, ez? Eta iruditzen zait, liburu horretan horrek nolabait desosegua edo desorientazioa sortu beharrean, edo sortu egiten daula desorientazioa, baina desorientazio guai bat, ez? Pos bat. Pentsa zazu, zenbat kode ez ezagun dauden munduan, ez? Nola ez poztu horrekin, nola ez poztu ezagutzen dugunaz harago askoz gauza zabalago eta gehiago daudela jakinda, ez dakit, horretzen Jon Gerediaga poetari inion entrevista bat behin eta esaten zidan, nola ez pentsatu munduan, o unibertsoan, planetaren batean, ez dela egongo, ez dut esaten ja pentsamentu inteligenteko izakia, baizik eta Goroldio zistrin bat, ez? Eta esaten duzu, ostras, ze pasada, Goroldio zistrin bat, zenbat ate irekitzen dituen, zenbat leio gure garunean, ez? Eta pixkat hori zen, jo, bizi gara mundu honetan, eta uste dugu badakigula zein diren bere mugak, baina benetan mugaz bestaldera milioi bat mundu gehiago daude, ez? Eta hori zen, Sandro Penak ere poeta italiarra badu lerro bat, badu poema labur bat oso polita, esaten duela zez zorionekoa den joatea herrialde ez ezagun batera, non ez duzun ezer ulertzen inguruko elkarrizketetan, ez? Eta, bueno, hori, niri zait desatxe, tarteka desatxe egiten zait, hau da, burokraziaren hizkuntza etortzen zaizunean zure kontra, edo ekonomiarena, noski, horiek ur txarrak dire igeri egiteko, baina beste egoera batzuetan, zu eroso zauden egoeretan, sentitzea eraman azarela, sentsazio goxoa ere izan daiteke. Misterio singuratua egotearena, ez? Bai, ez ulertzearena. Ez ulertzea, ez dakit, oso gauza Adam Zagaieskik esaten zuen, ez ulertzeak badauka zerbait noblea. Eta, bueno, polita iruditzen zait. Eta errespetu bat sortzen duena, begirune bat, ez? Gogoratzen dut poemetako batean, hartzen duela, ahots poetikoak hartzen duela maskor bat, eta ez du hor mezuren bat dagoela, badakela ez dela beretzat, baina horrek poza ematen dio, ez? Lerro horiek edo kolore horiek, eta berdin, bueno, beste adibide askotan ere, ez lehenengo poeman ere, ez kobasuloan antzina idatzitako hori zerote zan, eta bi gauzak, alde batetik ez dut ulertzen eta liluratzen nau, ni ez naizen beste existentzia batzuen berri ematen dialako, eta bestetik konexio bat ere sortzen dit aurreko ekiko, ez? Hori ere, behin baina goiagotan agertzen da. Esate baterako, orain gogoratu dut, nola da, EDP, bai. EDP poeman, ez? Da, hasten da, oso prosaiko batekin, ez? Galdarak ez du funtzionatu etxean, eta ez da gur berorik, eta bat dutxan dago, eta besteak berotu behar du ura zutan. Hori da, eta horrek lotu egiten du saforekin. Pentsatzen du, badakit ez dela jainkoek eragindako zerbait, hau hemen gertatu dana. Mikrochip bat norbait despistatu da segundo batez. Galdara hau fabrikatu zuen montaje katean, baten bat despistatu zen eta lan, baina orduan gogoratzen du saforen lerro bat, ez? Bere lanez saritu naute, edo lako zerbait. Jainkoek beren lanez saritu naute, edo jainkoek beren doaiez saritu naute. Bai, holako zer da, hori ez, kontraste hori egiteko jainkoen mundu hori eta benetako errealitate materialista, hau da, hor ekonomiaren indar guztia ertzen da, eta alde ere, ez dakite, injustizia guzti horretatik sortzen da niretzako eta bikotekidearentzako superzoriontsua den momentu bat, ez? Bata besteari basokadaz ura botatzea gainetik, ez? Horretara itzultzea esperientzia bat, guk ez dugun ezagutu, etxean urbero auki dugulako guzti. Eta lotura bat iragan horrekin. Bai, niri poema hori gaina berezik gustatzen zaitzen. Oso oroitzapen goixo bat ekartzen dut gainera. Eta orduan, denboraren baita beste ideia bat liburu horretan iruditzen zaidana presenta dagoela da denbora geruzak utziko balitu bezala. Lehenengo liburuaren atzeatzeko idea zen gorputza, esan dudan alen, eta bigarren honetan lekua neukan buruan etengabe lekua. Nola
orain ez dirudi egia, ze pandemiaren ondoren konfinatu gaituzte gure etxeetan, hau da, derrepente, fantasia hori duela 2 urte erreala zena, hau da, berdin du non bizi zaren, ze donon egin dezakezu lan, eta noski, hori, segun ze kolorekoa den zure azala, segun ze ekonomia maila duzun, segun ze sorte izan duzun planetan, bueno, baina fantasia hori zegoen eta kontsumitzen genuen fantasia hori eta reproduzitzen genuen, ez? Eta zen, lekuak ez du importa, zu bizi zaitezke, ez dakit, furgoneta batean, ez dakit, Wyomingen eta lan egin dezakezu Hong Kongen eta pentsa eta zure lagun guztiekin konektatu zaitezke. Bapatean, nik sentitzen nun lekuen idea, lurraldearena, guneena, evaporatu zela. Eta iruditzen zitzaidan hor zerbait perbertsoa zela hori. Hori ez zela egia, hori zela marketing hutsa, ez? Eta orduan, bueno, hori dena hor atzeatzean, gero poemak, hor, ez dakit nola esan, paseatzen ditut, nik poemak, ez naiz jartzen idazten poemak. Poemak ditut hor ideiak eta uzten ditut zintzilik eta noizbenka txokatzen dira ideiak eta poemak ateratzen dira, ikusten dut zerbait, eta orduan, banoa ideia horiekin paseoan, eta paseo horietan etengabe buruan nuena bueltaka zen lekua. Eta azkenean lekua da denbora metaketa bat, ez da, flixa ikusten baduzu zenbaian. Hori da, lekua da denbora pausatzen den gunea da lekua. Eta orduan horregatik nik uste dut denborak ere hainbesteko pixua hartu zula 2. liburu horretan. Baina errebotez. Inigo Aziz Martinez eskribatzeko 2 hitz baino ezingo balira erabili, seguruenik hauek izango lirateke adostasun handiz. Irribarrea eta jolasa. Lanbidearen bidez eskribatu beharko bagenu berriz 2 hauek, poeta eta kazetaria. Eta biografia formala hasteko beste 2 hauek, Iruñea 1985. Bere burua aurkezteko Twitterren ez ditu askoz ere hitz gehiago erabiltzen, zehazki 4 darabiltza. Berriako kazetaria eta beste. Beste horretan, aipatzekoak dira literaturan egindako lanak. Baita hondakinak ere izan zen argia ikusten lehen poema liburua. 2012an atera zuen Zuzak, eta orduan aitortu zuenez, ideia abstraktuak gorputz konkretuetara eramatea izan zen asmo nagusia. 7 urteren ondoren atera zuen 2. Analfabetoak. Zioenez, zeinuak, kodeak interpretatzen saiatu zen. Eta saiakera horrek Lauaxeta saria eman zion. Ez da sari bakarra izan. Euskadi saria ere eman bai diote haur eta gazte literaturako atalean eman ere. Joemak eta Polasak liburuarengatik. Aipatzekoa da, Maite Mutuberria Larraiotze ilustratzailearen lanek osatzen dutela bilduma jostagarria. Eta jolasetik asko du, eta Mutuberriak berak ilustratua da baita ere, Kixotenean liburu hibridoa. Zeinak On Kixoteren lurraldean haren figuraren bila egindako bidaia abenturak eta gogoetak biltzen dituen. Horrez gain, 2 poema antologia euskeratu ditu. Bat Silvia Plazena, Ariel eta beste poema batzuk, eta bestea Sandro Penarena, Damari Hispanek ilustratua. Eta zuzenekoetan ere ausartzen da noizbehinka, bere entzule eta jarraitzaileen plazererako. Objektuak dira axola duten bakarra. Bai, bueno, objektuak hor gelditzen dira, ez? Edozein, eta sasoietan gehiago, edozein heriotzak atzean uzten duena, pentsatzazu, sarkofagoetatik hasita nola jartzen zituzten beraien objektu kutxunenak ondoan, ez? Hau da, edo Rafa Berriaren kanta zoragarri hori, todos estos objetos que nos rodean nos sobrevivirán, eta hori da azkenean, ez? Edozein gizakik sortzen du inguruan halako objektu sare bat, eta gizaki hori desagertzen denean objektu sareak irauten du terribleki, ez? Pentsatzazu ozeanoak plastikoz beteta. Esan nahi zut, ez da poetikoa izan daiteke, baina badauka terriblea ere. Bueno, niri gauza horiek aldi berean 2 gauza diren izan daitezkeen ideia horiek gustatzen zaizkit, oso emankorrak egiten zaizkit. Bai, adibidez Coca-Cola lata, ez? 21. Egon zen Coca-Colak egin zuen kanpaina bat izenak jartzen zituena latetan. Bai. Iker, Lucia, Diego, Euskal izena uste dut Iker zela. Eta, karo, ni Coca-Cola, orain gutxi lehen edaten nuen gehiago, eta oso inkietante egiten zitzaidan edatea pertsona izena zuen gauza bat, ez? Eta hasi nintzen fantasiatzen,
Diego eta Lucia hauek, nik aurrean ditudan bilata hauek, bizi iraungo dute, nik iraungo dudana, baina askoz ere gehiago, nor dira Diego eta Lucia, eta benetan nor dira Diego eta Lucia? Diego eta Lucia dira sistema hau guztia erakustera iritsi daitezkean bi izen, ez? Hau da, Diego eta Lucia dira seguraski lurralde Coca-Cola lataik saltzen ziren lurralde horretan ohikoenak diren izenak. Nork kalkulatu du hori? Nork jarri du izen hori? Nork aukeratu du Diego eta ez Juan? Eta zergatik Diego? Bueno, holako hasi nintzenez, eta benetan, bueno, egia esan, edozein gauzari begiratzen badiozu denbora askiz, mundu osoa manifestatzen zaizu, ez? Da, landare horri begiratzen egonezkero eta poto horri begiratzen egonezkero, eta benetan atzera joz, deskubritu dezakezu beti humanitate. Bueno, arkeologiak egiten duena hori da, ez? Hiltze bat topatu eta edo matrai ezurra topatu eta hauek eizatzen zuten. Eta esaten zu, baina nola ekizu eizatzen ote zuten ezur batekin. Marruskaduraren arabera, bueno, gauza horiek, ez? Niri gauza horiek oso poetikoak egiten zen, oso emankorrak, gero hortik poesia ateratzeko. Eta orduan, objektuak, eske hor daude, oso eskura daude eta oso emankorrak dira. Coca-Cola lata, esan dudan bezala, 21 da tituloa. 21 poeman agertzen dena, poema oso luzea, eramaten zaituena oso bide ilunera, baina bukaeran erremontatzen duena eta argizpi bat erakusten duena, ezta? Argizpi hori da ume baten jaiotza. Eta orduan zurekin ukitzen da irakurlea, irakurlea behintzat, eta azten du, bueno, eskerrik asko. Eta iruditzen zait, tonu horretan hasita dagoela 3. liburua, ez? Bai, baina kasualitate hutsa da, ez? Bizitza. Aldi berean joan ziren idazten 3. hau da, umeentzako liburua eta helduena, aldi berean joan ziren idazten, eta joemak eta polasak, hor agertzen diren poema asko, idatzita nitun askoz lehenago, bueno, ez umea izan baino lehen. Umea izatera neure burua konbentzitu baino lehen ere. Bai, ez dauka zer ikusi. Hori, ez zen ume horrentzako liburu bat. Ez da kontu biografiko. Beretzako krudela izango da, baina umea suertatu zen poema liburu horrekin batera. Begira, ze ondo. Baina, bueno, jarraipen bat da besteekin, hoixen ninduan esatera, hain zuzen ere, objektuak baldin badira garrantzitsuena, poema horietan objektuak poemen barruan sartzen dira eta disrupzioak sortzen dituzte eta horregatik desordenatzen dira letrak eta hankaz gora jartzen dira eta badira nolabait performatiboak. Bai, egia esan, hasieran aipatu dugun guztiarena, esperimentuena eta oso dena nik ez dut hain ezberdin ikusten. Egia da, sail diferentetan antolatuta daudela. Hau da, bata aurren sekzioan topatuko duzu liburu dendan, eta bestea helduenean. Baina niretzat ez dago hainbesteko aldea. Aldea da, segurazki, bokabulario alde bat, hiztegi alde bat, noski, ez da berdina, ez dakit, kapitalismoaren berantiartasuna esan, edo igela esan, ez da berdina, ez? Horrek ze ate edo zeini uzten dion sartzen poemara. Baina niretzat dena doa nahiko elkarrekin. Eta, bueno, hor atzeatzean ere dago Jaime Gil de Biedmak dauka oso entrevista liburu oso polit bat, Conversaciones con Jaime Gil de Biedma, inork nahi badu, gizon adimentsu bat irakurtzea beti da placer bat, eta Jaime Gil de Biedma oso adimentsua zen, eta esaten du, a nadie le sucede un poema, esaten du. Poemak dira, gauza formal bat, landu bat, langintza bat eskatzen dutenak. Eta nik irakurri nunean, esan nun, ez nago guztiz ziur hori ala den. Eta pixkat, saiakera poema askotan da, ez, poemak gertatu daitezke, eta gertaraziko ditut. Eta adibidez hori, dado bat erortzen zait poema barrura, eta poema
nahasten dit, edo olako jolasak niri aitortu behar dut bi gustatzen zaizkit. edo hiru aldiz irakurri behar esan duela, zazikeran ez nekin Zer gertatzen nondik zen? nora joan, eta lapka baten esan den, klaro, dadoak daude barruan eta horregatik daude zenbaki hauek tartean. Claro. Ez nekien zen misterioa irakurri behar ziren zenbakiak bere aldetik edo zetroko zegoen, baina ja ari nintzen zurekin jolazten. Ja jolasean erizu, ja sudokua osatzen erizu. Bai. Eta esan dugunaren ildotik, ez? Batasun bat dagoela hiru liburuen artean edo ez dira estankoak, adibidez, ez dakiz beste helduentzako beste zein liburutan dagoen. Pentsatzen dut igual analfabetoan dagoela lehoia eta leioa eta umea eta hori pixka bat sadikoa dalako, baina perfectamente antzatu liteke joemak eta polasak horretan, ez? Bai. Hori da, adibidez zehatza, balio didana, hori da, elikadura edo eriotza umei edo lehoikumei azaldua. Da, tituluak bihurtzen du helduentzako, ze berez poema izan daiteke, hiru hitz ditu, lehoia, leioa eta umea. Edo zein sartu daiteke poema hortara, titulu ironiko hori jarrita, ja, ateari forma zehatz bat ematen diot, eta jende bat sartzen da, eta beste jende bat isten diot. Bai. Baina mekanismo bera dagoela atzean. Berdin. Erakurri izan ditut, kritika batzuk esate dutenak, zure poesia hizkuntza oso dala soila, gardena, ez dela, ez dakit, ulerterreza dala. Inkluso irakurri dut, lerroak jarraian jarri ezkero prosa izan ditekela, eta areago irakurri dut, ez duzula baliabide retorikorik erabiltzen. Bai, bueno... Zer duzu horretaz esateko? Nahi baduzu nik esango du, gero zer daukadenik horretaz esateko. Bueno, beti esan dizudana, harritzen zaitu jendea nondik sartzen den zure poemetara. Zezuk idazten dituzu leku batetik, eta gero bat batean deskubritzen duzu ateko atze bat zeukala, zuk ezenekiena zeukana, ez? Eta bai, niri narratiboarena, oso hiztegi soilarena, bueno, nik ez dutola sentitzen, niri egiten zait arraro, eta uste dut gehiago dagoela lotuta poesiari pegatu, edo atxiki, edo loktitetu hoi zaizkien beste ezaugarri batzuekin, eta da, lirikotasuna anpatua nahi bada, ez dakit, hizkuntza ez kolokiala edo erabiltzearena, ez? Baina uste dut hori dela poesiaren adar bat, ez? Zezena asko zere handiagoa da, baina adarrari begiratzen diogu bakarrik, ez? Eta, bueno, ez dakit, hortik heldu ote daitezken, susmoa hori dut, baina, bueno, edozein kasutan, ni oso pozik nago orain arte kritika... Inoiz ez haude adoz kritika batekin. Ez inor, bikaina jartzen zaituztenean ere, ez da hain bikaina, esaten duzu, ez? Eta jartzen zaituztenean esanez, baina iruditeria... Ez da, inoiz ez ara adoz egongo kritika batekin. Ez kontra zaudelako, baizik eta... Ez duzulako hortik idatzi, ez? Orduan, nik hori alik eta kiroltasun handienaz eramate dut, eta pozik esaten badute ere munduko kakazarrik handiena idatzi dudala, pozik. Ezin dute olakorik esan, ez ditutziko. Nire dena dela iruditzen zait, elkarrezketa zure iritziak ezagutzeko da, ez nireak baina baliatuko dut mikrofona hau esateko. Barbaridade bat iruditzen zait, esatea, ez duzula baliabide retorikorik erabiltzen. Iruditzen zait, zuk esandakoaren ondorio esan behar dela olako afirmazio bat. Ez jakitea oso ondo zer diren baliabide retorikoak, ez? Zer diren elipsiak, zer diren, ez dakit, en fin. Ni prosarekin, ojalá, nire poesia izango balditze pegatuta, osea, introak kenduta prosa sortuko balute, ni pospozik nengoke zen niri prosa txukunantzeko bat sortzea ikaragarrizko lana eskatzen dit, eta aldiz poesian beste tono batetik idazten da, edo bestakit, ala balitz, batetik bestera inerraz balitz pasatzea, bueno, ez dakit nola esan, 7 novela izango nituzke. Inigo Astizen lana, batez ere prentzaren bitartez gozatzeko aukera daukagu irakurleok, kulturkazetarien modura publikatzen dituen elkarrezketa, reportaje, analisi eta beste hainbat esturi esker.
han ikusi dugu batez ere bere sinadura, baina literatura ere badaren lanaren beste hanketako bat, beste alor emankorretako bat, eta iruditzen zait badela hots berezia berea ere idazketaren beste alor horretan. Soltasunean sakon dena hots bat topatzen dut nik haren poemetan, arreta jartzen diona hau dena gertatu bitartean gertatzen den beste denari, eta uste dut zabaltzen dizkiola zirrikitu ederrak irakurleari beste dimensio horretaz ere jabetzeko. Eta horren erakusgarri den poema bat irakurriko dut. Enteratu zara deitzen da. Bizitzaren kulpa heriotzaren aitzinean, Sara Mesa. Erasotzaileek berriz baieztatu dute surrealistek izandako susmoa. Heriotza eskutatzen da gauza guztien itzalean. Ez da aurkikuntza berria, eta hala ere beti dakar izua. Charles Kenneth Williams poetak aipatua du nola impresionatu zuen jakiteak hiltze eta mailu soil bat zirela eroritako diktadore batek bere herriko jendea hiltzeko erabiltzen zituen tresnak. Inork ez baitu ikusi nahi gaizkia hain jantzi umiletan. Hiltze eta mailu batean kasu edo mugikorren baterietan, edo Renault berri baten depositoan. Eta hala ere beti egon da hor. Antzinakoek ere bazekiten, eta apenas dudan nire den hitzik telefonoz deitu didazunean. Enteratu zara, enteratu naiz. Ez dugu jakin gehiago esaten, eta urratxapalez bueltatu gara gero, oraindik erru papur batzuekin berriz ere bizitzaren erresumara. Bale, orduan ondo iruditzen bazaizu, utziko dugu poesiaren arloa eta kazetari lanari helduko diogu. Gainetik besterik ez bada ere. Alde batetik, bi liburu dauzkazula uste dut, bata Kixotenean, 2016an argitaratua, eta hori da, berrian argitaratu ziren artikulu batzuen bilduma, Kixotenen urteurrena izan zenean, ezta? Eta... Kronika liburu bat, bai. Hori da, kronika liburu bat. Nik liburua ez dut irakurri liburu bezala, ez dakit aldatu zenuen, nik berrian irakurri nituen... Moldaketa liburutu egin genuen, esan dezagun, pixkat, Atal... osatu, atal bat gehitu, pixkat moldatu gauzak, espazio arrazoiengatik kanpoan gelditu ziren zati batzuk gehitu, olako... Bale, beraz irakurri behar dut, ze ez dut irakurri. Tuneaketa bat, baina, antzek, oinarria irakurri bazenun, berdina, espiritua berdina da, eta uzten duen sentsazioa berdina da. Lehenengo artikula irakurrita berehala jabetzen zen bat, eta horrek sortzen zuen lehilura hasieratik, hemen leitmotifa zala fikzioa eta realitatea gurutzatzen eta nahasten diren gune lauso hori, ez? Eta pilo bat gozatu genuen, zure ibilerak irakurtzen, Mantxako herrietatik, jenteari galdetzen, ia haute zan, jaio zala, Cervantes, baina ja, bigarren pausu surrealista zan, azten zinenean irakurtzen, jente askok afirmatzen zuela, bere herrian jaio zirela, Kijoten agertzen dien pertsonaiak, ez? Lehengusua edo zela, edo familiako izango zuela, eta gauza, baina esaten zuzen marabila. Baina benetan ala delako, esan dizut, ez da, jende hau, eske, ala bizi gara, zerk lotzen gaitu, eta esango dut, eneko aritzarekin zehazki, fantasiak, fantasia posible guztien artean, lerro bat aukeratzen dugula, politikoki, etikoki, moralki, edozein ahaidetzagatik, baina benetan fantasiak halako pegamentu indarra du denongan ez garela kontziente, baina benetan fikzioa eguneroko errealitatean daukagu barru-barruraino sartuta. Bai. Denok, Bai. Eta hor, adibidez, gertatzen zena zen, klaro, hori, ahaidetu, nire lehengusua izango zen, Camacho, ez dakit zen. Ez era. Claro, Camacho ez dakit zen, personaja. Batxiller. Ez jaio, ez da existitzen, ez? Hori da, hori etengabe gertatzen da, ez? Eta izan zen zoragarria, horrekin topo egitea, pertsona horrekin esaten zidana fikziozko pertsonaia bat, bere lehengusua izan zitekela edo, eta zaten bai, arrazoi duzu.
Bai, eta paisaia benetan betetzen zen batean, bat abiatzen zen irakurtzen, uda betean, mantxan, bero galdatan... Ez que bero, nola zen, golpe de calor, ez? Golpe de calor bat tokatu zitzaidan gainera, uztaian, inorrez da joaten mantxara uztaian, joan nintzenean jakin nuen zergatik. Eta pentsatu zenuen, ez zela hain harritzekoa, errotak erraldoi itxuratzea. Inolaz ere, normalena iruditzen zait. Fantasio horiek ukitzea, delirio horiek. Beste alde batetik, kazetari lanaren barruan beste liburua da, guztiz bestelakoa, ez duzu abusatuko. Hori, Eliza Katolikoaren barruan, egondako sexu abusuak direla, eta liburu hori idazteko esperientziaren inguruan, pare bat hitz? Hori izan zen, nagusiki Alberto Barandiaran lagun eta kazetari bikainak bazuen gai hori buruan sartuta, eta momentu batean Miren Rubio eta biok ikusi genuen behar zuela infanteria pixka bat, hain gai zail eta sasoi hartan landugabeari heltzeko, ze orain denborarekin pixkat atera dira kasu gehiago, mugimendu soziala hazi da, eskandalu itxura hartu du eskandalosoa zenak, baina gu hasi ginenean zen ezkutuko kontu bat, oso puntualki ateratzen ziren lekukotzak, ezen orain mugimendu handiagoa dago, baina orduan hasi ginenean liburu hori irakurtzen, oraindik oso bigarren edo hirugarren mailan zegoen gizartean trauma hori, edo gai hori, edo jendeari gehiago kostatzen ari zitzaion horri buruz hitz egitea, biltzea, elkartetan sortzea, Frantzian bazegon mugimendu handiagoa, Estatu Batutan bazegon, Euskal Herrian ez hain beste, eta orduan Alberto hasi zen gai hori lantzen, eta momentu baten ikusi genuen lagundu genezakela, berak onartu zuen gure laguntza, eta orduan elkarlanean osatu genuen, eta uste dut hori dela labur esan daitekena dela idatzi genuenetik ona, uste dut gizartea asko mugitu dela gai horren inguruan. Bukatu horretik, beste adartxo bat ere aipatu nahi nuke, eta da, itzulpengintzarena. Bi liburu itzuli dituzu. Bi poema liburu, nik errespetu handia dira, poesia itzultzen duen jendeari zen. Nik orain ere bai, lehen gutxiago nion poesia itzultzeari horregatik itzulin ditut. Bata Silvia Plazeren Ariel eta beste poema batzuk, 2013an argitaratua, eta bestea Sandro Pena poetaren antologia bat. Kontatu pixka bat. Poemak itzultzea da, segurazki, poeta batentzat, beste poeta baten poemak lapurtzeko modurik legalena. Begira, oso interesgarria. Hau da, zuk irakurtzen dituzu batzutan poema batzuk, eta esaten duzu, hori da esan nahi nuena. Zergatik esan duzu, zuk eta ez nik. Bueno, hor sortea dugu euskeratzeko lan handia dago oraindik, poesia asko itzuli da, baina askoz gehiago dago itzuli gabe, eta orduan, sorte hori dugu euskal poetok egin dezakegula tranpatxo hori, eta Sandro Pena gurera ekarriz, sentitu pixka bat guk idatzi dugula poema hori. Hori da, sakonean dagoen sentsazioa da, hori da nik idatzi nahi nukena. Itzultzea da zuk idaztetik gertuen egon altzaren puntua. Horregatik. Gainera, Sandro Penak egiten du agerpen estelar bat, horreko liburuan, analfabetoan, ez da? Egunen batean mendeko hartuko duen poesia zale horren, ez da, poema. Bandera bat da, Sandro Pena liburu horretako poema hortan da, bandera bat, justo nire lagun guztiek lortu zuten ligatzea, gau batez, nik ezik, eta denak zeuden, hori, sinfonikoki zegoen animatuta gure etxea, eta nien egon gelan poesia irakurtzen, sortez Sandro Pena irakurtzen, oso poeta sensuala dena, eta horrek aitzakia ematen dit, mendeku bat iragartzeko, esan ez, zuek segi larrutan zuek denek, ze hemen etorkizunean balioko duena da Sandro Pena irakurrita edukitzea. Hoixe. Hau da, zuek uste duzu ari zaretela disfrutatzen, baina etorriko da egun bat, etorriko da. Eta azkeneko gauza bat bukatu horretik. Ez nuen aipatu gabe utzi zure lanaren beste adar bat, eta da poesia ahotsaren bidez ezagutaraztea, niri ere asko interesatzen zaidan gauza delako. Esan dizuan bezala ikusi nuen... Zuzenean ikusi dituzunean. Bai, hori da, ez da? Baita hondakinakeren inguruan antolatu zenuten emanaldi hartan, gero
badakit egin duzula manifestu presentista izeneko... Bai, manifestu bat irakurri nuen literaturien, bai. Hori da. Eta badakit nola ez, Xerezaren artxiboaren ere, egin zen nola kolaborazio bat, ez dena grabatuta geratu, baina zuzeneko emanaldi batean ere. Kontatu pixka bat zure interesa horretan, eta... Hombre, poesia hortik dator, ez? Hau da, genero musikal bat zen, hau da, kantatzen zen, eta niri gustatzen zait horren arrastoren bat gelditzen dela pentsatzea, eta hortaz aparte niri ahozkotasuna asko gustatzen zait. Nola, ahozko, teknika berak pentsamentuari nolako kiebroak egin arazten dizkion, eta nola pentsamentua garatzen den oso ezberdin idatziz edo ahoz eta koherentzia eskatzen zaiona ahozko diskurtsoari edo idatzizko diskurtsoari erabat diferentea den, eta ni hor ahozkoaren mundu hortan, kolokial hortan, eta oso eroso nago, asko gustatzen zait. Uste dut, aurrekoan pentsatu dut, lagun taldea begiratuta, uste dut aukeratzen ditu dela lagunak bereien hiztun gaitasunagatik, ez ongi hitz egiteagatik, baizik eta bixi. Hau da, niri bixi hitz egiten duen pertsonak asko gustatzen zaizkit. Ja konkistatu naute 80%, bixi ideiak azkarra azaltzen dituztenak eta lokuaz esaten dena gazteleraz. Eta gustatzen zait mundu hori dena biltzea poemetara. Eta era berean hori gustatzen zait iraganaren, generoaren iraganaren reminiszentzia hori mantentzea eta pentsatzea doinu bat badagoela oraindik, naiz eta oso hitz soilak eta lauak eta oso konbertsazionalak erabili, hor atzean dagoena dela musika. Oso gustora gona izirekin hitz egiten, eta uste dut gaurkoz, hementxe utziko dugula. Eta, hau da, badirudi iragarki bat, baina iragarki bada, ez badirudi, ez iragarki bada. Urrengo saioan elkarrizketatuko dugu, Jule Goikotxea, eta ziur gauza interesgarriak esango dituela.